Zati, niretzako benepein, San Pedro izan da garaile orokorra, eta gorriz aparte, gaina San Pedro, Eulogio Genovak esaten du, rekorrak eta hori bitxikirik izaten dira kazetarientzako, baina nik uste dut horret baukela beste aldetik bere meritua. Zeratik, esate bateako kontxako rekorra lortzeko, nik uste biharrengo luzeran lortu zuela helburu hori. Zeratik, ziabogan 10 minutu eta 2 segundutako denpora zeukien, kronometro neurtutakoa, eta gero, hori rekor hori jasotzeko, ikarraitako biharrengo luzera inbarra izan zuen, eta gero beste rekor bate bai, San Pedro tarra, ez dakipa, nik usten dute hori adornatzeko, ez dakipa, borobiltzeko beste rekor bat lortu zuela Nerbioiko ibaian, baino ez egun batekoa, baizik eta 200koa. Eta horrek ere nahiko meritu dauka. Eta gero horrez aparte, San Pedro tarra pixkate aldamenetuta utzita, esan behar da, horiok ikarraritako denporaldia egin duela baita, nik esango nuke mirari horren protagonista eta ez dakit horixe da. Nausia Jose Luis Korta dela. Jose Luis Kortak juntan toki guztietan beren maisutasuna erakutsi du, hasi Kaikun, gero Zierbanan eta orain Orion. Nik usten dute fitxakei gobena Oriona hausi izan dela, Jose Luis Kortarena, eta gero berriz San Juanek esaten duen galtzaile izan dela, denporaldiko galtzaile izan dela San Juan, baina nik talde bate baino gehiago nik ustete nahiko zituzkela, horrek San Juanek lortu dituzten garaipenak. Espainiko txapelketa lortu zuen, Gipuzkoakoare bai, Miko Urumeakoare bai, eta gero Pasaiakoare bai, eta gero beste estropada garrantzitsuak lortu ditue, eta laugarren jarri behar da Arraun Lagunak. Nik uste dut San Juan darrak jarriko nituzkela Arraun Laguna baino pixka lehentxeo. Bukaera denporaldien ikaragarri auki du Arraun Lagunekekoak, kontutan euki behar da bigarrengo jardunaldian kontxan bigarrengo postua eurena izan zala, Getxone bai, lehen da biziko jardunaldia eurena izan zan, gero bigarren o hirugarren uste gelditu zirela, orokorrean, baino hala ere, etapak horiek egin zituen eta oso garrantzitsuen denporaldian nik esango nuke egin duela Donostiako Arraun Lagunak. Eta gero bosgarren nik jarriko nukena da Zierbana. Zierbana dudai gabe izan da Bizkaitarren nausia. Zatik danak irabazi ditu, Getxon irabazi zion, Kaikuk aurrea hartu zion eta baita Santander hiriak, baina gainontzeko estropada guztietan bat-ematek aurrea hartu balin badio Zierbanari, hori izan da Gipuzkoar bat, 2 edo 3, baina beti Gipuzkoarrak. Bi izen aipagarri izan ditugu, San Pedro eta Orio. Ramon Mari Elizondo, kaixo gordion. Oriotarrentzat Kortaren buelta hain importantea izan da? Bai, hoi ikusi da lehen Kortak esan dan lekuan, jendia biluten dut, eta mutilabeak hobeto entrenatu eta gogo gehiokin entrenatzen dira. Eta gero bixe du, Jose Kortaduna, guztazaio mutilak 100% itea, orduan beti gainen egoten da, eta oso meritu zu da. Kontxako estropadari buruz hitz egiteko aukera luze xamarra izango dugu berandutxeago, eta Eulogio Genova, San Pedro tarrentzat urte balantze ona. Bai, kontentu. Espero genuen nola ibiltzea, baina hori beti jokatu behar da, gureak ere pasa ditugu, ez dugu etxai onak ikuitugu ere bai. Eta azkenean garaile atera geha eta estropada honenetan. Eta gainera, Xabier Lauzirikak esaten zuen zuretzat errekorrek ez dutela inolako baliorik, hala ere? Ez, jendearen txako eta ikuiko du, ez? Baina konturantu behar da, guk aurten ez bagenuen irabazi, denbora hori ez bagenuen hautzi, izango zen, San Juan ikutzen handikan denborarik onena. Eta niretzako da denborarik onena. Rekorra izateko behar luke beti itxasua eta Maria eta beti dana berdin egotea, ez? Eta aurten nik pentsatze dut, 88an bat ituzuetenean rekorra, eguraldia asko zegoeto zegoen. Eta horregatik, nik uste dut rekorraren gauz hori beste da denborarik onena. Baina rekorrak nire zaizkitu hona ditzen. Kontxako banderaren ondoren, hain zuzen ere, San Juanek trainerua untzia aparkatzea erabaki zuen Kostape Arraun elkartearen
barruan egoera ez da ez bat ere erreza eta azken egun hauetan istiluak eta barne tentsioak eztanda egin dute edo eztanda egingo dute azken orduan. Hauek izango dituzue, jarraian ikusiko dituzuenak, izango dituzue polemika horren barruan San Juandarrek bizi duten momentua. San Juango arraunlari gehienek taldea utzi egingo dute Paco Pretok entrenatzaile izateari ez badio gusten. Euskal Telebistak jakin ahal izan duenez, Erreka eta Jolako arraunlari gehienak ez daude ados Paco Pretok taldea gidatzen duen erarekin. Eta San Juan arraun taldeko zuzendaritzari bilera bat egitea proposatu diote gai honetaz aritzeko. Hala ere, Paco Preto bera ere taldeko presidentea denez, bilera honi ezetza eman dio, eta banak ari da arraunlariekin hitz egiten. Hauetako batzuei ere esan die Paco Pretok beraiekin ez duela kontatzen datorren denboraldirako. Beraien artean aurtengo Errekako arraunlari oso garrantzitsu batzuk daudelarik. Dena dela, arraunlariek atzo arratzaldez erabaki zuten astelehenean zuzendaritzaren ohizko bileran agertuko direla gai hau eztabaidatzeko Paco Preto berarekin. Eta honek bere jokaerari eutsiko balio, arraunlari gehienek taldetik alde egingo zuten. Uran hazitan arrantzaleen irabazia dagoela esaten dute, eta aldameneko arrauntaldeek hauetako arraunlari batzuei deitu diete iadanik. Jose Luis Kortak hain zuzen ere, San Juango arraunlari baten batek taldea usten baldin badu, hori ora eramaten saiatuko dela aipatu du. Paco Preto eta arraunlarien arteko tirabira hauek denboraldi osoan nabarmenak izan dira. Baina iskanbilak eztanda egin zuen kontzako porrotaren ondoren, Lujanbiok bere entrenatzaile eta presidentea den Paco Pretoren aurkako adierazpenak egin zituenean. Salaketa hauek Paco Preto inoren laguntza onartzen ez duela eta soilik agindu egiten duela zioten. Asko pasa dira eta hemen agindu egiten duena Paco bea da, eta bea presidentea eta entrenaba egiten du eta momentu bat aldatzen dela, guk ere arraunlariak gara eta guk ere zeozer esan behar dugu eta pixkatazia komentarioak egiten, hitz egiten, eta ez gara oso konforme behakin, eta pixka zorrumurra beste eta saltza pixka da armatzen ez. Bueno, yo tengo una cosa clara, que no voy a hablar de los remeros del club. Taldeko arraunlarietaz ez dut hitz es un timonel del club y Juan Mari Lujanbio gure taldeko patroi bat da, eta nahi duena esan dezake. Nosotros tenemos gure egituraren aurka mintzatu bada, bere iritzia izango da, baina nik uste dut Euskadi eta estatuko talde egitura hoberena dugula. Horrez dago gure erru. Baina bera horregaz ados ez badago eta taldea utzi nahi badu, nahi duena egin dezake. Horregatik ez da ezer pasatzen. Beraz, astelehenean erabakiko da Kostaperen etorkizuna, baina Paco Pretok eta arraunlariek bere jarrera mantentzen badute taldea desagerpenerako bidea darama. Bueno, Xavier, horiek dira azken orduko kontuak, baina istilu hauek aspaldidanik datozen kontuak dira, ez? Kontxako azken emaitza hortan behar bada, eztanda egiten baldin badu egoerak, atzeko kontuak daude hor tartean. Behar bada bai, bueno, nik esaten dut, nik ez dut konfirmatzen ez zertxoren, nik esaten dut hemen, errepikatzen dut, entzun dituen zeak zurrumurruak, ezta? Eta zurrumurruak esaten duen bezala, arraunlariak ados daude, euren artean, baino ez preparatzaileekin. Preparatzailea nik usten dute aldamenean uzten duela, eta arraunlaria beste pinu bat egiten duela, eta nik usten dut San Juandarra datorren urteako gauza asko konpondu beharren daudela. Hori esaten du eben, nik entzun dituten, arraun giro honetan entzun dituten zurrumurruak, eta horrek zurrumurroiek konfirmatzen balin badira, nik usten dut Paco Prieton egoera ez dala horren ona. Etorkizunari begira, gainera, Larroxentzat, datorren urtean zer egin behar edo zer egin dezakete ez? Egia baldin bada, eta egia baldin bada, nik uste, arraunlariak indar gehiago giko duen noski preparatzaile bat, baina gehiago, plantilla guztiek indar gehiago giko dute, eta orduan beste preparatzaile bat, arraunlariak aukeratuta, ekarri behar lukute. Nik uste dut hori izango litzatekela, irteerarik egokiena. Hala ere, albistea berez ez da bat ere pozgarria, hori aurretik esan behar. Eta baten bat izango da, hala ere, arraunlariak taldetik igez egiten baldin badute, alde egiten baldin badute, izango da baten bat posten dena, eta noski, edozein traineruk nahiko lukelako San Juanen dauden arraunlarien tamainuko gizonak izatea, ez? Bai, alaxe da, eta gainera nik usten dute horren
ez dakipa, itxaso, ibai nahastu horretan, beste arrantzale batzuk botako zuela antzuloa, eta ia zer jasotzen duen erentzako. Hor daude ikaragarritako arraunlari baino maila handikok, eta oitako arraunlari bat eo, bi eta hiru eo lau, gehiago balin badia askoz hobeto, euren tostan eseita ikustea, nik usten dut helmuga hori ikaragarritakoa dela. Bueno, dudarik gabe ikuskizunarentzat eta San Juan darrentzat kaltegarria den albiste hau alde batetara uztea izango dela konbenigarriena, alden neurrian behintzat eta kirolaren mesederako ez genuke nahi istilu horiek aurrera joan daitezenik, eta jarraian temporaldiak eman dituen unerik importanteenak edo daturik importanteenak izango ditugu aztergai. Alde batetik San Pedroren nagusitasuna bandera handietan, Orioren gorakada, Arraun Lagunak eta San Juan besteak beste, gertatu diren unerik nagusien horiek izango dituzu jarraian. Aurtengo tosta denboraldia ez da bat gehiago izan. Berezitasun eta aldaketa ugari izan ditu, baina behar bada beraien arteko epagarriena, orain arte aurrek aldean izan den Pasai bikotearekin batera, beste bi traineru izan direla, Arraun Lagunak eta Orio. Faktore honek bizitasun eta emozio handia eman dio bukatu berria den denboraldiari. Baina arraun munduan uda honetako protagonista nagusiak ondorengo hauek izan ditugu. Libia, aurtengo trainerurik erregularrena izan da. Berak lortu ditu ikurrina garrantzitsuenak. Marka ipagarria, Kontza eta Bebek azarian, garaipenaz gain errekorra ere lortu zuen. Jose Luis Korta, bere itzulerak Orio berpiztu du. Aurten, bigarren postu asko eta erdi garrantzizko ikurrina ugari lortu ditu. Oraindik ez du aurkitu Pasaitarren lidergoarekin bukatzeko formula. Arraun Lagunak, denboraldi ezin hobea burutu du. Denboraldiko laugarren taldea izan da, baina oraindik etorkizun politagoa du. Erreka, aurtengo protagonista negatiboa da. Sorteak ez dio lagundu eta ezer gutxi lortu du. Barne arazo larriak Paco Prieto eta arraunlarien artean, etorkizun beltza. Talde bizkaitarrak, zirrena izan da zerbait egin duen bakarra. Beste guztiek ez dute bururik altxatu. Lana bai, baina emaitzak oraingoz ez. Julian Osak entrenatzen duen San Pedrok ez dio aurten beste trainerui aurrekaldea hartzen utzi. Pasai San Pedrok aurten 9 ikurrina lortu ditu bere bi trainerukin. Pregoren omenaldia, Zirbeneko Petronorra, Bizkaiko Foru Aldundiko ikurrina, Euskadiko txapelketa, Zarautz eta Santurtziko ikurrina ospetsuak, Kontza, Bebek azaria eta Donibane Loitzungo ikurrina. San Pedroren arrakasta saltzeko zenbait arrazoi eman daitezke. Alde batetik, San Pedrok beste traineruak baino prestakuntza fisikoa hobea duela. Eta bestetik, aurten Juan Carlos Fontanek ikurrina bat baino gehiago lortu duela bere lana eta jakinduriaz. Adibidez, Zarauzko estropadan, Oriok 10 segundotako alde atera zion San Pedrori lehen jardunaldian. Baina horrengo gunean, Libia San Nikolasa baino 17 segundu arinago helmugaratu zen. Fontanek egun horretan lan ezin hobea burutu zuen. Eta ez hor bakarrik, Kontzan, askoren ustez, Fontanen lanak ikurrina San Pedrora eraman zuen. Jose Luis Kortaren itzulerak ilusio handiak berpiztu ditu Orion. Denboraldi hasieran, Korta berak Pasaienganatik 20 segundotara bazeuden arrakasta handia izango litzatekeela adierazi zuen, eta hori baino askoz gehiago lortu du. Oriok 9 ikurrina lortu ditu aurten, bat ere ez garrantzitsuegia, baina guztiak aipatzeko modukoak. Teresa Herrera, Lekeiteko ABC saria, Getxo, Bilbo Hiriko saria, Santander, Erandio, Santoña, Bermeo eta El Corte Inglés saria. Eta bigarren postu garrantzitsuak ere lortu ditu, Gipuzkoa eta Euskadiko txapelketetan, Zarautzen, Kontzan eta Bebek azarian. 5 hauetan 5. postua lortu dute, oriotarrek. Orion urte batzutan itzalita izan ondoren berriz bizi izan da arraunketa. Euskal Herri osoko estropada guztietan bandera horiak ikusi izan dira. Kortak Orion iraultza egin du. Arraun Lagunakek beraldetik denboraldi ezin hobea egin du.
Batzuen ustez, sorpresa izan da, baina egia esan, Jauregi eta Elizalde San Pedrotik itzuli zirenetik, traineru oso ona osatu dute. Azken denboraldi honetan, Asier López patroi izan dutelarik 5 ikurrina eta Kontzako ohorezko txandako bigarren postua lortu dute. Donostiako Karmenean, Zestaun, Zumaian, Castron eta Hondarribian lortu dituzte ikurrinak. Etorkizuna ezin hobea dute donostiarrek. Aspaldian ez da egon donostiar traineru bat hoberenen artean. Arraun Lagunakek orain aurrean egoteko indarra du. Donibanek aldiz ez du suerte handirik izan. Denboraldi hasieran Kortak bere atea jo zuen, eta arraunlari batzuk Orio aldera joateko asmoa izan zuten. Azkenean ez zuten alde egin, baina horrek ez zuen talde barneko giroa hobetzen lagundu. Gerozeago Mikel Prego gazteak bere bizitza Hondarribiako uretan utzi zuen bere taldearekin entrenatzen zegoelarik. Gertakizun honek gogor jo zuen Pasaitarren bihotza. Kontzako klasifikatorian, Jolako arraunlari batek antidopin kontrola ez pasatzeagatik Jola Kontzatik kanpo geratu zen. Eta Kontzan erregaren ezustekorik handiena. Guzti honekin, lehen aipatutako Pako Prieto eta arraunlarien arteko tirabirak. Egoera honetan, Pasai Donibanek 6 ikurrina lortu ditu soilik. Lehen mailako 2, Gipuzkoa eta Estatuko txapelketak, eta gainera erdi mailako beste 4, Elantzobe, Pasaia eta Euromeako ikurrinak eta Armintza Plentzia trabesia. Aurtengo denboraldia Gipuzkoarrena izan da batipat. Bizkaiko traineruak Burumakur 6 ikurrina lortu dituzte soilik, eta horietako bat ere ez lehen mailakoa. Eta Kontzako ohorezko txandan ez zegoen bizkaitarrik. Bat aipatzekotan Zirben aipatu behar. Berak irabazi zuen argi eta garbi Bizkaiko txapelketa. 35 segundako alde atera zion hurrengokoari, Kaikuri hain zuzen ere. Zirbenak arazo ugari izan zuen denboraldi hasieran, jende faltaz, baina Castroko arraunlari batzuk bete zuten utsugunea, ederki gainera. Besterik ezin da aipatu Bizkaia aldean, Kaikuk ez du ezer egin. Eta Santurtzik 7. postu bat Kontzan eta Ezkerrak. Bizkaiko trainerutaz ezin da gauza handik aipatu. Lana bai, baina fruturik oraingoz ez. Denboraldi honetako azterketa sakona egin ondoren galdera edo kezka batzuk azaltzen dira. Azken alde honetan San Juanek urte bikoitietan lortu du Kontza, eta San Pedrok aldiz urte bakoitietan. Eta bestalde, iazko estropada nagusietako emaitza guztiak kontrakoak izan dira urten. Honek ezan nahi aldu, arronketak urte biko epeak eskatzen dituela. Hau da, behin irabaziz gero hurrengo urtean emaitza makalak izango direla. Libiak aurten argi eta garbi erakutsi du bere nagusitasuna. Tripulazio nahiko zaharrarekin. Baina zein da orain bere etorkizuna? Atzetik kalperrak gogor jotzen du, baina lehia maila hone izango aldu datorren urteko Libia berriak. Korta 5 aldetan izan da arraunlari bezala eta entrenatzaile modura. Eta guztietan arrakasta lortu du. Zein da Kortaren segretoa? Kortak Orion azken urtean iraultza egin du, baina ez nagusi izateko beste. Zer falta egin zaio Oriori? Arraun Lagunakek arraunlari gazteak ditu orokorrean. 22 urtetako media, eta gainera lehen aipatutako Josean Jauregi eta Benito Elizalderen esperientzia. Baina noraino heldu daiteke Arraun Lagunak. Eta bukatzeko, Gipuzkoar traineruak dira orain nagusi, Bizkaitarrak aldiz Burumakur. Noiz arte egoera hau, noiz izango da talde bizkaitarren txanda? Tira ba, hor planteatu ditugun galdera edo inkognita horiek argitzen saiatuko gara jarraian. Beraz, arrunketak zure ustetan, Xabier, urtebiko epeak eskatzen ditu? Bueno, batzutan bai, eta nik Jose Luis Korta hori ahuntzaren goixe galdetu nion. Bueno, eta zenba denboraldi behar dezuzuk puntan ibiltzeko 2 pasaiakin. Zeratik, 2 pasaiak esan dementzen, jundan urteko nausiak, izarrak, eta horretik, eta bakizu ze erantzun zin, esan zin, bueno, zenbat esaten, zenbat denboraldi behar ditu bani puntan ibiltzeko, aurten bertan, ibiliko nahi ni puntan, aurten bertan, eta baita esan, eta baita epea bete ere. Eta horretik, beste guztiepa, ez dakipa, beste pestakizun batzuk egin, eta beste ziklo bat hasiera ematen zaionen, denporaldi pare bat behin behar ditue.
esate bateako lehen aipatu dugun bezalaxe, arraun lagunak gaurko aurtengo denporaldian ikarreteko buni endu, eta oantxe punta da goin mailako estropak burutzeko, nik uste eta behar dituela beste denporaldi bat benjepen gaztedia ikaragarria daukien, eta etorkizun horrekin nik uste dut denporaldia datorren urteako burutuko dituela eroen asmo guztiak. Bueno, arraunlariek ze uste duzue. Adibidez, lehen komentatzen genuen gauza bat. Urte batzutan, Zumaia izan genuen puntan, aurretik beste urte batzutan Kaiku izan genuen, adibidez. San Juanek izan ditu bere urteak, orain San Pedro hor daukago puntan, zikliko alda puntan egote hori. Bueno, bai, hau kirola mintzat egiten da hori ez. Estropadak irabazteko, edo bandera horiek irabazteko, edo ondanak zer teit, edo etxian, edo kalian, edo familia inguruan estropadak izan dira ez. Eta orduan, iristen da, sakrifikazioa handia du, eta arrolari bat ez da urte bete bakarren egiten. Utxin behar dira, edo lau, edo 5 urte. Orduan gertatzen dena, urtero paliza batzuk hartu dituzu, egunero entrenatzen duzu, urtean zehar, eta gertatzen dena, maila urtara iristeakoan, utzi ditu duzu zaratik, hortaz ez zera bizi, eta orduan gertatzen dena hori. Jendeak banderak eta kontxako banderak eta irabazita gero, pentsatzen du ustea. Eta orduan multzoka usten da, eta orduan talde hori desegin egiten da. Eta orduan psikologi dijo, eta hori ikusi da Kaiku eta Zumaia, eta hori jo garai bateako hori, eta zenbat kostatu zaion atatzea. Gainera zikloak aipatzerakoan zuk hortan badaukazu esperientzia, ez? Urtebete arrauna utzita egon da gero gogorra egingo zitzaizun buelta. Bueno, bai. Hasieran banekien txala erresi izango utzi, eta egitea 30 urte nituen hori 30. Eta orduan esan, banekien gogor entrenatu benola, jende honatzegoen eta entrenatua gaina. Bakarrikan, ez da egit. Bueltatzea hori, beraz? Bai, kostagarria da. Bakarrikan, fizikoki baino, psikologiki, ez, burua, ez. Gehiagik, badakitzu nun zertan dan eta esatezu, nui berriro nun sartu nahiz, ez. Hori da. Eta datorren urtean? Utziko denbora bat orain pentsatzeko, eta ikusiko bakarrikan, oso, neko gogorra da. Neko gogorra, hori egunero hor behar dezulako, eta besterik ez zuen behar. Ramon Mari, zure ustetan, hortik doa zikloen arrazoia? Leheno aitotu zen nahi iritzen zaiten jendiedeak egon berdula gutxinez 3 bat urte alkarrekin, oan puntan ibiltzeko. Eta kortak gauza ona esan du hoi, porque jendia zeona, zeon 3 urte eta gehoin du veterano batzuk ekarri, eta orduan veteranok eta gaztiakin indu arronen tekinen jendiakin, bere neurrik eta bere esperientziakin aurratatu. Noiz arte, Xavier San Pedro aurrean? Aipatzen nahiea, ziklok izaten direla eta gertatzen direla talde bakoitzean, baina nik uste dut San Pedro tarrek kalpararekin ikarri eta gorrelegoa daukiela, eta gaina kalparari buruz esan behar da, beste bandera bat irabazi duela, Gerardo. Beste bandera bat irabazi duela, estadistika horretan nik uste dute gaizki ibili gehala, eta bandera hori izan da Baionan Pontevedrako deskubrimiento deitzen zaion bandera burutu zuela, eta esaten unen bezala, kalpara horrekin ikararitako erreleboa daukiela, baita San Juanek behar bada jolarekin, eta Orio, ze esanik ez. Orioke ikararitako etorkizuna dauke gaztedi horrekin, eta eran dion eta beste nuri izan zan behar, Kastropolen idazi zuen, eta gaina Kastropolen kontutan, izan behar da, han izan zirela Kantabriako txapelduna, Ciudad de Santander, Asturiaskoa Kastropolere bai, eta jende ona egon zala. Hala ere, Oriotarrak, 2 renuntzia horrekin, irabazi zuten, eta horretik esan nahi dut, erreleboa nik asegurata daukela Jose Luis Kortak esango nuke. Hori da, Ramon Mari, Kortaren sekretua, eta ze falta izan zaio hori aurten? Golpetikan ikusi da azkeneko 3 urte hauetan oso behian ibili gehala, ez du asmatu neurri egin, da jendia kastia de bazan, da handik esperientzia falta, baina 3 urte ibili alkarrekin, da usten de, urrungo urtean gure talia aurria hortan emango deula. Hain zuzen ere, aurten Kontxako lehenengo jardunaldian, etzinaten atera beste
untzi azkarrenak ziren teoriko hoiekin batera, eta hala ere segundu bateko aldea ateratzen duten. Bueno, gu kontxako ja esperantza handi ginezkan, porque aste bete leheno de entrenamentutan oso ondo eta oso fuerte zenitzen ginen, da orduan ja esperantza pixkatekin eta ginen. Da lehenbiziko igandian iritzea gure lana imizken ulain, gehiago itegia bagene gala, tanda diferente horrekin, da ezkenun aprobetsatu eta hortxe nehitzako hortxe aldintzion kontxako estropa. Bueno, Eulogio, gauzak uretatik, pentsatzen dut beste modu batean ikusiko direla. Noraino heldu daiteke Arraun Lagunak, hain zuzen ere zuek aurten ikusi dezue, nondik nora ibili den? Bueno, Arraun Lagunari hori bezala gertatzen zaio, ibili dela hor, 7. 8. alde postu horietan, eta Benito eta Joseanekin, bero beste arralari batzuk urkirolakoak ere badia hor, eta orduan, neko ekipo talde neko fuerte egin dute, gaztea, eta ilusio handiarekin. Zatik, hori beste gauza bada. Gogoik ez baldin maituzu, egunero gogoak entrenatzen baldin duzu hor azkenian premio batea. Eta Arraun Lagunai hori betzela hori da. Noiz iritsiko da, Xavier, talde bizkaitarren txanda? Aurtengo urte hontan erreleguik ikuste alda atzetik badagoela zerbait jala? Santurtziari buruz, nik uste polikiroldegi bat dago hain Santurtzin, lehen etzeon. Eta nik uste dut lehen arraundazan kirol nausia Santurtzin. Eta hain berek espositok preparatzaileek esaten duen bezala, mutikozkorrak askotan juten dira polikiroldegi horretara, atletismoikea, igariketak eta holako gauza, saskibaloia, eskubaloia eta bar. Oain, nik usten dute Santurtziko gaztedia ez dakit banatuta da hola, kirol askoetan, eta orduan, ala ere, nik usten dute Santurtziarra nahiko juvenil dauzkiela, eta izan ere, 13 gaur aurten jokatu dituen 13 arraunlariak nahiko gaztea direla, baina zeo zer falta zaie, nik ez dakite aurki mobikorrakin erre ezote dien, eta beste esango nuke kaikuri buruz esan behar da aurki mobikorrean ikaraiteko temporaldia egin zuela, baina gero traineroa salto egin da ondoren, egin zituen aseran behin estropa nahiko politiak, baina gero temporaldi erditik berutz, berakada ikaragarria auki dute. Eta orduan erreleboa, aipatu dugu lehen zierbanatarrak izan direla jauna nagusi Bizkaian, eta traineru kontzertu guztian ere nik usten dute emango niokela 5. postua. 5. postua, zatik demostratu dute, Asturiastarrak eta baita Galiziarrak baino askoz gehiago izan direla, orduan 5. postua netzako oinepen zierbanatarrentzako da. Baino, zierbanatarrak kontutan uki behar da, badauzkiela, oantxe kontatuko dut, Garmendia bat, Elorza 2, Abaz 3, Binals 4, Sarabia 5, gero Montoya 6. 6 mutil gutxienez, 30 urtetik gora gaukoak. Orduan, atzetik zer dator. Kontutan uki behar da ere, zierbana errikoskor bat dala. Eta arraunlarin arrubia ez dala horren nuzia, ezta? Eta nik datorren urteako behar bada izango dira erreleboan 3 edo 4 juvenil gehienez. Eta gero zer gertatzen da Bizkaian? Santurtzi ezik, Santurtzi batzutan ere bai, baina beste guztiek horre biltzen dira, algortara jun eta ia nahi dezut horri, eta guekin hoeto bilduko zea, eta bueno, ez dakit horre komilatan sartuta, nik esango nuke lapurketa bat izaten dela urtero, Bizkaiko talde guztien artean, ezta? Eta horrelakoxe gauzaren bat gertatzen ez bada, nik uste zierbanako etorkizuna ez dela izango horren argia. Bueno, urteko gertakizunak aztertuz jarraituko du, atalez atal, hain zuzen ere, eta lehenengoz txapelketak izango ditugu aztergai. Gipuzkoa eta Bizkaiko txapelketetaz gain, Euskadikoa eta Estaduko Espainiko txapelketa. Edozein taldearentzako estropada denboraldiko lehen froga nagusia bere lurralde txapelketa da. Hauen bidez egiten da Euskadiko txapelketarako sailkapena. Eta aurten, lurralde bakoitzeko 6 traineru sailkatzen ziren kontzan jugatuko zen Euskadiko txapelketarako. Gipuzkoan 11 talde parte hartu zuten txapelaren bila. Txapelketa asteazkenerako prestatuta zegoen, baina egun horretan antolatzaileek ezin izan zituzten balizak jarri
itsasoaren giro atzarraengatik, eta hurrengo egunera arte atzeratu zuten txapelketa. Hurrengo egunean eguraldia ez zen hobea, eta ondorioz traineru guztiak giro horretarako egokitu behar izan ziren. Palkak jarri eta baten batzuk pisua ere zartu zuten aurrekaldetik ura zartu ezedin. Lehen txandan aukera askorik gabeko 3 traineru. Lehen kaletik Urkirolak, bigarrenetik Ibaika eta Trintxerpe 3. Itsasoaren giroak guztiz mugatu zuen traineruen jokabidea. Horrela Trintxerpek lehen luzean bere probelaren arrauna galdu zuen. Eta Donostiarren Istriborreko hankekoa, bere lagunek arraunean egiten zuten bitartean, traineroko ura konporatzen saiatu zen. Lehen txandamenetako traineruek ez zuten maila gehiegirik, eta Urkirolak erlojuaren aurka aritu zen. Eta amaieran 25 minutu eta 50 segundutako denbora egin zuen. Trintxerpeko untzia ia minutu batera heldu zen, eta Ibaika ia 6 minututara. Bigarren txandan, Zumaia lehen kaletik, Hondarribia bigarren kaletik, Zarautz 3. eta Fortuna Irlaren albotik 4. kaletik aritu ziren. Estropada guztiz ikusgarria, naiz eta arraunarientzat zaila baino zailagoa izan. Bigarren txanda honetan, zarauztarra aurreratu zen hasieratik. Eta estropada guztian hor izan zen, aurrekaldean. Aldiz, Zumaiako telmodeunekoek, bestetik, estropada bertan behera utzi behar izan zuten, zurrumurruek diotenez, 5 arraunlarik igeritan ez zekitelako. Bitartean, iruditan ikusten dugu, Fortunako Carmengo ama untxia. Eta orain, iruditan, zumaitarrek estropada usten duten unea. Bitartean, zarauztarrek aurrekoa lemasaina laguntzen jarri zuten eta egia emaitza ona izan zen. Euskadiko txapeketarako postua erraz lortu baitzuten. Bugatzeko 3. txandan denboraldi honetako 4 berenak. Pasai Donibane, Orio, Arraun Lagunak eta Pasai San Pedro. Errekak eta Libiak lehia polita izan zuten hasieratik. Lehen 3 zebogatan denbora berbera eginez. Aurretik izan gara naiz eta kalerik txarrena gurea izan, haizeak gogor jotzen zuelako. Haizeak amuratik jotzen zuen, kanpokoak bai Arraun eta gu izan garen lekuan. Alare estropada kontrolpean izan dugu ura sartu zaigun arte. 3. luzean ura sartu zaigu eta ondorioz ezin izan dugu estropada irabazi. Horregatik egoera honetan garrantzitsuena traineruan ura ez sartzea da. Ur pixkat sartzen denean, olatu horiek duten indarraz trainerua gira ezina da. Guri, gaurkoan hori gertatu zaigu. 3. ziabogar arte hor izan gara, Pasai Donibanekin. Baina azkenean asko galdu dugu. Horietako olatu batetan, 5, 10 edo 15 segundu galdu ditzakezu. Bestalde, Orio nahiko gaizki aritu zen lehen luzeetan. Jose Luis Kortak aurrekoa bere alboan jarri zuen pisua egiten, ura zartu ez edin. Baina honek ez zuen emaitza honik izan. Gu genuen bindurra genuen, jende guzti aurreko tanda guztietako ura asko kintorri zean. Eta gu genekin urak zeban genuen ez genekala zerrikinik. Eta orduan arriskatu ginen aurrekalaia atzean jarri, eta aurreneko larguan urik ezartzia, no? Baina guk uste baino segunduak gehiago galduko ninen kanpoaka, no? Gu pentsatzen genuen 10 segundu galtzen genuen, estropa irazilitekela. Baina 25 galdu ginen, 25 segundu eta hori asko da San Pedrokin da San Juanekin. Barruak ondo etorri ginen, geho kanpoara ondo joan ginen, baina 3. azkeneko larguan dala gaskin genuen, da ez dago banderik irazteiko labilita. Hala ere, azken luzean, inoiz baino lehia politagoa ikusteko aukera izan genuen. San Juan aurretik eta Orio eta San Pedro bigarren postuaren bila. Azken metrotan Kortak olatu polita hartu zuen eta San Pedro atzean utzi zuen. Beraz, San Juan izan genuen Gipuzkoako txapeldun, eta berarekin batera Orio, San Pedro, Arraun Lagunak, Zarautz eta Urki zailkatu ziren Euskadiko txapeketarako.
Txapelketa honetan aurreko trainiruen arteko aldeak handiegiak izan ziren, baina itsasoaren giroa ikusita ezin zitezkeen diferentzia hauek kontutan hartu. Bestalde, astearte eta asteazkenean Bizkaiko txapelketa burutu zen Santurtziko uretan. Ohorezko txandan 5 trainiru hauek aritu ziren. Zierbena, Santurtzi, Kaiku, Arkote Bermeo eta Algorta. Hemen ere itsasoko giroa ez zen oso ona, eta Zierbenak hartu zuen estropadaren aurrekaldea. Bere ostean beste 5 trainiruen arteko lehia oso polita. Zierbenak 10 minutu eta 43 segundako denboraz burutu zuen bere bigarren ziaboga, eta beste 5 trainiruek 20 segundutara. Beraz, helmugan Zierbena izan zen lehena, Kaiku bigarrena 35 segundutara eta Algorta Santurtziren aurretik 43 segundutara. Lau hauekin batera, Arkote Bermeo eta Lutzana Bizkaitarrak egongo ziren Euskadiko txapelketan. Beraz, aipatutako 12 traineruak aritu ziren Euskadiko txapelketan. Lehen jardunaldian, San Juan, San Pedro, Orio eta Arraun Lagunakek bere sailkapena lortu zuten Euskadiko txapelketarako. Eta bestetik, Zierbena, Santurtzi, Kaiku eta Urki Euskal Federakuntzako txapelketan arituko ziren. Kontzan jokatu arren, 4 luzeetako lana zen estropadau. Euskadiko txapelketan beraz, Arraun Lagunak lehen kaletik, Kostape bigarrenetik, San Pedro hirugarrenetik eta Orio laugarren kaletik. Estropada hasi bezain laster, Arraun Lagunak taldeak jotake indarrez egin zion lehen tokia eskuratu arte. Baina beste 3 ez zioten ihes egiten utzi eta lehen luzea burutu baino lehen Oriok aurrera hartu zuen. Atzetik San Pedro eta bizkat geroseago San Juan. Hala ere, alde txikiak lehen ziabogan. Hor, Jose Luis Kortaren San Nikolasa izan genuen lehena, 4 minutu eta 46 segundutan. Atzetik 2 segundutara San Pedro, 3 segundutara Arraun eta azken tokian Kostapeko untzia. Asier Lopezen agindutara aritu zen Lugainen untziak kanpoalde horretan galdu zituen bere aukera guztiak. Bueno, lehenengo luzean oso ondo jungea kanpora, baina gero ziaboga emanda gero ez ditugu hartu olatu pare bat eta orduan izan da jundiranean, ez? Bigarren luze hori erabakikorra izan zen, Oriok ere bere aukera guztiak galdu bai zituen. San Pedrok aurre hartu zuen eta jotake eutsi zion lidergoari. Ge ondo jungea, kanpoko bali izan aurrena jaitu beha, buelta honain deu eta barruak ondo bat ostinikiari ondo. San Pedro esan deu bola tenila bi trenero atzea. Baina hemen isla parian ikiarri bastarretik pasaber genuen, eta horrez genuen olatu gale gartzen da, San Pedro gartzen zitun danak. Eta nik irutzait, biharrengo largon irazi diula hor, 2 minutuko trozo baten, estropa San Pedro. Bigarren ziabogan aurretik San Pedroko libia, 9 minutu eta 16 segundutako denbora. Atzetik Orio Jose Luis Kortarekin 10 segundu gerozeago sartu zen. San Juan 16 segundutara eta azken tokian Arraun Lagunak 20 segundutara. Hortik aurrera San Perrotarrak Jaun eta Jabi izan ziren eta Oriok ere estropada fina burutu zuen. San Juandarrek denboraldiko lehen emaitza txarra jasoko zuten hemen. San Pedrotarrek aldiz olatuek ederki aprobetxatu zituzten eta gainera aurrean ikusi zirenean moral gehiago lortu eta indar gehiagoz aritu ziren. Beraz, Libiako gizonek ez zuten izan ez inolako eragozpenik txapela buruan janzteko. Hortze duzue Libiaren helmugaratzea, eta 20 segundu gerozeago iritzi zen helmugara Kortaren tripulazioa. Hauen atzetik San Juandarrak, eta hauek San Pedrorengandik 24 segundutara. Oso atzeraturik Arraun Lagunak azkenez, 43 segundutara iritzi ziren donostiarrak. Aipatu bezala beraz, hau izan zen Kostaperen lehen ezustekoa, eta Juan Mari Lujanbiok ez zuen ulertzen 24 segundutako alde hori. Ikusten da hiru agabitzala hor mutuerren, ez, igual labak eta, bueno, nik ez dakit, horren beste bentajakin ez dakit, ez da konprenditzen hori, baina, bueno, irabazitela, normala da, ez. Euskadiko txapelketan San Pedro eta Oriok estatu txapelketarako postua lortu zuten, eta hauekin batera, Errege Peskan, Donibane eta Zierbenak lortuko zuten sailkapen hori. Beraz, laguntzi Euskaldun kantabrian jogatuko zen estatuko txapelketan,
eta laurak zailkatu ziren gainera, lehen jardunaldian urrengo eguneko ohorezko txandarako. Kale zozketak horrela kokatu zituen traineruak. Zirbana lehen kaletik, San Juan eta San Pedro bata bestearen aldamenean eta Orio laugarren kaletik. Hasieratik hartu zuten pasaitarrek estropada burua. Bigarren luzean San Pedrok pixkat aurreratu eta 2 segundu sartu zion errekari. Oraindik aukerak zituen San Nikolasa 2 segundutara sartu zen eta Zirbana jadanik azkena erremediorik gabe 12 segundutara. Hirugarren luzean irabazi zuen San Juanek estatuko txapelketa. San Pedrok baino 5 segundu gutxiago behar izan zituelako. Hala ere, helmugaratzean azken zanpa polita ikusi ahal izan genuen, eta San Juanek merezi izan zuen ikurrina. Donibanek lehenengoz lortu zuen estatuko txapelketa. Ia 2 segundotaran San Pedroko Libia sartu zen. Orio hirugarrena izan zen 19 segundotara, eta Zirbena laugarren 51 segundotara. Bueno, horiek izan ziren txapelketak eta txapelketa horietan ikusitako gauza batzuk, dauzkago nik uste aztergai. Lehenengo Gipuzkoako txapelketa buruz hitz egiterakoan itsaso horrekin, itsaso giro horrekin zer egin daiteke? Zer egin daiteke gure? Utsa edo kale gutxi egitea. Zerrik ez dut, estropa horietan berez, etxea gehiagin nekatzen. Hombre, gorputzak eta astindu hona emateu, saltokatazo zelako. Baina alden kale gutxina egin, dana batea arraunian. Horrelako estropadei gogoratzen aldezu, dalako itxaso egin dalako egoeran? Izan genuen txapelketa bat, Espainiako txapelketa, ondala 88an. Eta Bermio, aurretik izan behar gainak kostautik antzan ez. Eta nahiko zailago izan zen ustetua. Hau, saltokatea ibiltzezea eta ondo. Beste gauza batzuk teknika aldetik ere egiteko posibilitatea Xabier nik uste badagoela, ez? Pisua sartu edo proela patroiaekin jarri edo kortak esan dituen soluzio hietakoren bat. Bueno, nik jakin izan dut, uda atatzeko, antxinan, behin guatea edo algoboia osartzen zan ezta, eta gero ziabogan, bagorrekok hartu guatea eta pota iten zunu eta, baina aurten jakin izan dut motortxore bat eukidu, baten batek, udo ikentzeko. Eta nik uste dut hori ez da legezkoa, hori ez da garbi jokatzea, hori jokabide hori nik uste dut, nik asmatuta daude, asmatu beharreko gauza guztiak arraunean, eta horiek ez dakit sofistikasun gehiagizkoa ezotean izango nukenik. Eta beti hauten da horako trampatxo bat, nik gogatzen nahi txikitan, ikasetak egiten zituen orduan traineru guztiak, eta atzen, baten jarri zizkion zulo bi, barrenen sartzen zan haizea eta atzeko. Eta uste hori izan zala horrena, jarri zuena, holako inventu hori, horiotara izan diet beti jaundan hausi, holako gauzetan, ez? Eta gero, zaze egiten di horiotarak, eta zulo pare bat, zetako doik hori, eta holakoxe trampatxok, eta holakoxe ez dakipa aldea hartu nahieko gauzak izaten di horiek, ez da? Eta aurten, hori izan da nik gauzai bitxiena, hori aipatuko nuke, motortxo hori, atxikatzeko, barrenea sartzen da nuda botatzeko. Bizkaiko txapelketa ikutuz, Zirbena, Bizkaiko txapelduna, naiz eta denporaldi hasieran arazo ugariak izan zituen. Bai. Nik gogoratzen nahi nola Lantxon jokatu zuen, eta oraindik gainea Kastrotarra trainura utzita zeukien da honeko, eta Lamarinera zintzilikatuta zeon, baino ez dakipa federazioko arazo batzuk egon zian, eta ezin izan zuen jokatu, eta Bermio arkotek ez, hango plentzikok eta Bermion arteko hori bilduk eta hori egin zuen, eta gero ezin izan zuen jokatuan erraulari bereziak inezta. Eta gero berriz izan zian, nik usten dut 5-6 erraule ditorri zian Kastoti Zirbanara. Bestela, patroia, Santiago López eta García de Bikuña eroen arten, horrekin usten dut 7. gizona betetzen dela. Eta bestela nik usten dut Zirbanako trainero osatzeko, Agustin Quintana presidentea oso trabez ibiliko zala. Euskadiko txapelketan lehenengo emaitza onak ikusten hasi zirenez, bigarren postu bat lortu zuela Igoriok. Bueno, bigarren postuan pasatzaiun, temporadan pasan gehitxonon bezala, aurreneko estropa indeu honen txonon bezala, hortxe biligea, irabaziz, San Pedroi, baina beti bigarren guan, ez tekito beha mentalizatuta, gu jaitxite ginen bigarreko estropago, baina bi hiru estropak enduzkigu bigarrengo estropan.
Eulogio, Estatuko txapelketan segundu bakar batean pasaitar biak, alde erreala zen, alde hori? Bueno, bai. Nigo batzen gaina estropa hartan guk berez oso ondo ibili ginen arronean. Eta, bueno, San Juan Darrak ere bai. Gaina berentzako estropa bio intzuten nahiko kaskarrak eta beha gogu bat zuten, ez? Temporada altxatzeko, eta, bueno, mintzat berriro etorri zian, bere puntu hortara, ez, ondo ibiltzea. Eta nahi badakit, bereiek ondo ibiliziala, gue bai. Eta segundu hori izan zen, estropada guztiak, ez da dit. Estropada bakoitza, mundu bat da, ez. Zaitzut, jokatu behar da, eta honen aitzan ezkeo ere, igual beste edo zeinek irazitzake. Hortan, bereiek irazitzuten segundu bategatik, edo 2 segundu batean nebatzen. Eta, estropada berez polita izan zen. Urte osoan zehar, Kontxako bandera izaten da untzi guztien, traineru guztien amets eta helburua. Aurten emozio handia izan da eta aspaldiko partez gainera ikusmin handia izan dugu. Etzegoen halako paretasunik Kontxako banderan. Kontzako bandera izan da urtero bezala denboraldiko ikurrinarik erabakikorrena. Traineru guztiek jartzen dituzte bere helburuak kontzan eta denboraldi osoko lanak kolokan geratzen da kontzan lan ona burutzen ez bada. Klasifikatorian 8 untzik lortu zuten bere kontzarako postua. Orio, San Pedro, San Juan, Zierbena, Jola, Santurtzi eta Santander. Baina Donibaneko B traineruko arraunlari batek ez zuen antidopin kontrola pasatu eta antolatzaileen erabakiz Jola kontzatik kanpo geratu zen. Erabaki latza izan zen eta San Juandarrek ez zuten begi onez ikusi. Hau dela eta klasifikatoi horretako urrengo traineruak bete zuen bere postua, Lujan Bioitak gidatzen duen Zarautz. Eta modu honetan ekin zitzaion Kontzako estropadari. Kontzako ikurrinako lehen zaioak 25 minutuko atzerapena izan zuen estropada aurreko entrenamendutan Asier Lopezek gidatzen duen Lugaineneak enbor batekin topo egin behar zuen. Eta aurrankaldean zulo bat egin zitzaiolako. Donostiarrek ahal izan zuten arinen konpontu zuten bere trainerua, baina hala ere nahiko atzerapen izan zuen lehen jardunaldiak. Lehen txandan arraun lagunak lehen kaletik, hau da Lehorretik hurbilen dagoena, Orioko San Nikolas bigarrenetik, Ciudad de Santander hirugarrenetik eta Joraren lekuan bete zuen Zarautz laugarren kaletik aritu zen. Lehen txanda honi irtera eman zitzaio momentutik 2 norgehiagoka desberdin ikusi ahal izan genituen. Lehenengoa aurrekaldean, Orio eta arraun lagunak artean, eta bestea txanda honetako 3. postuaren bila, Santander eta Zarautz artean. Orio eta arraun lagunak pare-parean izan ziren lehen luzean. Hasieran kortak Asier Lopezi alde txiki bat atera zion ere. Baina honek gero diferentzia hori gutxitu eta estropadaren aurrekaldea hartu zuen. Dena dela, aldeak oso txikiak izan ziren lehen luze honetan eta Oriok soilik segundu bateko aldea atera ahal izan zion arraun lagunaki. 10 minutu eta 27 segundutako denbora egin zuen San Nikolasak. 10 eta 28 Donostiarrek. 23 segundutara Santanderreko untzia eta Zarauztarrak 32 segundutara egin zuen bere maniobra. Atzeko 2 untzien arteko lehia beraz erabakita zegoen, Santander 3. eta Zarautz 4. Baina aurrekaldean oraindik guztia erabakitzeke. Eta bigarren luzeetan Jose Luis Kortak bere patroi jakituria eta esperientzia erakutsi zuen eta 12 segundu gehiago atera zion arraun lagunaki. Beraz, osotara, helmugan 13 segundu izan ziren 2 untzien artean. Santander 34 segundutara sartu zen, eta Zarauztarra azkenez minutu bat eta 2 segundutara. Bigarren txandan pasaitarbiak aurrez aurre, eta gainera zozketak erabaki zuenez, Libia lehen kaletik, bere aldemenean Erreka, 3. kalean Zierbena eta 4. Santurtzi. Txanda honetan San Juanek hartu zuen aurrekaldea hasieratik. San Pedro segundu gutxira eta beraiekin batera Zierbena. Bizkaitarrek bazuten ohorezko txandara sailkatzeko gogoa eta aukera, baina favorituek ez zuten hutsik egin. Zeabogan esan bezala San Juan aurretik 10 minutu eta 26 segundutako denboraz. Hau da, Oriok baino segundu bat gutxiago. San Pedrok 7 segundutara egin zuen bere maniobra. Zierbenak 15 segundutara. Eta Santurtzik aukerarik gabe 26 segundutara. Baina Pasai Donibaneko Errekak bigarren luze honetan
ikurrina erdia galdu zuen. Juan Mari Lujanbiok bueltan bi akatz nagusi izan zituen. Alde batetik traineruak bi ginada hil zituen eta horren bestez arraunlariek bere erritmoa galdu zuten. Eta bestetik Lujanbiok hirugarren kalera eraman zuen bere trainerua eta Fontani bigarren kalean aritzeko lekua utzi zion. Eso esan duzuela, egina para bat euki genuen, eta nik uste bukara egin bezalako estropara, nahiko importante zen, segatik bentaja polita genuen, 13 segundo. Eta ez gina gatikanen galdu genuen segundo gehi, ja pixka nervioso jarri gina, jendia tensio asko ematen dugu ez, eta poliki harrapatu zigun, eta bentaja gutxi izan duzan azkenean ez. Nire horretzan pixka konfiatu nintzen ez, olatu txikia esan esan olatu handia, eta pixka tutzi nio juten, eta gehizko jontzen, eta gina pixka tinun, eta segundo batzu geltzen, eta nire horretzan bai. Fontan zuhur ibili zen, irro aldera bizkat zabaldu, eta zenbait olatu hartzeko ogere izan zuen, eta Ziabogako aldea 4 segundutara gutxitu zuen. 20 minutu eta 17 segundutako denbora behar izan zuen San Juanek. 4 segundutara ezan bezala San Pedro sartu zen, 40 segundutara Zierbena eta 55 Santurtzi. Beraz, ohorezko txandarako alde txikiak izango ziren. Orio, San Juan segundu bat eta 4 unenekotara, San Pedro 5 segundu eta 5 eunenekotara, eta Arraun Lagunak ia 13 segundutara. Konsolazio txandan bestalde Zierbena, Santurtzi, Santander eta Zarautz arituko ziren. 4 trainiruen artean hain alde txikia izanik giroa ederki animatu zen. Triunfantes en la valija, los de rosa de color, pasa y don Ivane, donde tienda risa. ¡Aupa, San Juan! ¡Aupa! ¡Vamos a ganar seguro, eso! Digan den, San Pedro. San Pedro. Bai, dudik gabe gainea. 15 segundo kenduko zio San Juanei. Eta hori hoei. San Pedro. San Pedro Tarragera, viva la Pep. Eta dirua jokatzeko nahi izan zutenek izan zuten bai nora jo. 3 herrietan kontrakoen apustuak jaso baitziren. Eta azkenean kontzako ohorezko txanda jokatzeko ordua heldu zen. Eta zozketak honela kokatu zituen 4 traineruak. Lehen kaletik San Juan, bigarrenetik Orio, 3. kaletik Arraun Lagunak, eta 4. San Pedro Bolivia. Kaleen banaketa guztiz erabakikorra izan zen gutxienez galtzaileen ustetan. Haizeak ekialdetik jotzen zuen eta lehen luzean honek garrantzi handia ez bazuen ere, bueltan nabaritu zen bai Orio eta San Juanek segundu asko galdu zituztela beraien kaleetatik. Aldiz, Fontan eta Zerropezek olatu politak hartu ahal izan zituzten. Horra hor, itzulerako luzean Zanperrotarren aldea. Alde nabarmena, Juan Carlos Fontan patroia oiuka, eta esan behar Libiako arraunlariek ondo baino hobeto erantzun zutela. Atzetik bigarren posturako borrokan Arraun Lagunak eta Orio. Eta oraindik atzerago pizkanaka denbora asko galtzen San Juango erreka. Bitartean moral handiz eta Donostiako bandera gertuago zeukatela konturatuz San Pedrotarrak. Hortze ditugu jadanik badian sartzen abantaila gero eta handiagoa delarik. Hori 5 segundutako aldeak entzea zen helburua, eta aurrekaldean ikusi zirenean ez zuten ez gutxik egin Libiakoek. Jose Luis Kortak momentu horretan bandera urruntzen ikusi zuen Pasai aldera. San Pedrora konkretuki, San Juan oso atzerreturik zegoen bitartean. Eta aipagarria benetan Donostiarren estropada. Arraun Lagunak norgehiagoka bizian, Orioko San Nikolasakin bigarren posturako. Eta hor, iruditan daude Zanperrotarren azken metroak. Kontzako garaipena eta errekor berria. 19 minutu, 36 segundu eta 97 euneneko. Bigarren Arraun Lagunak, 3. Orio, eta 4. San Juan 34 segundotara. Alde handiegia bi pasaitarren arteko hau. Para mí no fue una regata normal. Vamos a decir por las diferencias que podía haber entre una calle y otra. Etzen oso normala izan, aleen artean zeuden aldeengatik. 30 y tantos segundos. O
Hala ere, ezin daiteke horrela justifikatu San Pedro eta San Juanen arteko 34 segundutako aldea. Baina badakigu talde bat atzetik doanean bere arraunkera moteltzen duela. Nik eta taldeko arraunlariak ziur gaude gu laugarren kaletik ibili izan bagina estropada irabazita izango genukeela eta orain gu izango ginatekeela txapeldunak. Yo creo que la clave ha estado en estropadaren gakoa lehen luzean izan da. Indartsu egon gara, ziago gara, oso ongi gara, eta nahiko olatu hartu ditugu. Orain eta denboraldi osoko hoberanak garela argi ditugu. Bestetik, izugarrizko aldea azaltzeko beste arrazoi bat ematen dute beste batzuk. Hauen ustez lehen bi kaleak luzeagoak ziren, baliza jartzeko angelua gaizki neurtuta zegoelako. Eta horregatik izan zera hainbesteko aldea. San Pedro gainera, 73 gutxitu zuen San Juanek zuen errekorda. Eta ohartu gaitezen San Pedrok bigarren luzea 9 minutu eta 30 segundutan soilik egin zuela. Beraz, lehen luzea baino askoz arinagoa. Lo que se puede pedir para un técnico en el remo a estas alturas es de que consiga la bandera San Sebastián y encima con récord eso es lo máximo que puedes conseguir, ¿no? De todas formas diré que hoy no estaba el día tan adecuado para haberlo batido el récord porque ha habido un momento que ha habido bastante iparra. Si hubiese hecho un poquito más calma se hubiese batido más claramente tal. Beraz, azken zailkapena bi jardunaldiak kontutan hartuz, honela ze geratu zen. San Pedro garaile, bere denbora 39 minutu eta 58 segundu. Bigarren, Orio 10 segundutara. Hirugarren, Arraun Lagunak 19 segundutara. Laugarren, San Juan, 29 segundutara. Bosgarren postua Zierberarentzat, minutu bat eta 28 segundutara. Seigarren, Santander, minutu bat eta 29 segundutara. Zazpigarren Santurtzi, minutu bat eta 59 segundutara. Eta azkenik 8. postua Zarautzentzako 2 minutu eta 29 segundutara. Eta hemen ditugu irabazlea. Pozaren pozez, inolako zalantzarik gabe, San Pedro tarra. Azte nolako estropada egin dute San Pedro tarre. Donostia iriko kontza iriko ikurriño. Zelako poza hau, San Pedroko arraunari artean. Bueno, Kontxako irudi horiek egin dituen momentu honetan lagun, guk publizitateari egingo dugu tartetxo bat eta Kontxako banderako bi jardunaldiak izango ditugu aztergai jarraian. Berehala gatoz. Garaian, zuen ustetan Kontxako garrantzia ez alda gehiagizkoa. Bueno, bai. Importantzia hori. Bueno, denera gustatzen dugu Kontxera astea eta dena nahi dugu Kontxera astea ez. Bakarrik gertatzen da beste estropada batzua badaude oso garrantzitsuak. Euskadiko txapelketa berez. Eta denan irazien nahi duguna. Eta baina, gertatzen da, Kontxakoa, uste, pixkat iztali egite diola, ez? Eta... Bai, nik uste gehiagi duela, baina hori bai, gero konturatu behartzea, danak nahi dugula estropada hori hasi eta hor dago. Kontxaren garrantzia zitzeiterakoan, hor kompetentzia estua egoten da. Zuek oriotarrek hor izan zinaten, lehen egunean beste referentziaik izan gabe segundu bat izan zinaten azkarragoak San Juan darrek baino, San Pedro tarrek baino, Pasaitarrek baino. Eta zuentzat hori egiteak ez omen zituen behar bada bigarren jardunaldiari begira esperantza hundirik eman? Bai, bueno, esperantza beti genezkan, hasieratik hande bai, eta geholako bai, baina bai, ja, urrungo igandeako ja hoi segundu bat zei, San Juanei da bost zei, San Pedroi, esperantza getxio mantzion. Da geho kalia egenteatu ginean, iparra pixkade bat zehon da, orduan irutzaiun hobia zala.
1 eta 2, hori eziala, 3 eta 4 baino, eta orduan San Juan kostan genula, uste genuen dominatu genuela gauza, baina atea zan 4 digan San Pedro, estropa oso nahintzun, eta aurri hartu zion, da postu ziren, da bentaja zegarena, irazin zion, da behantza bainantzuen. Eta ze pasazan, bigarren jardunaldiotan alako diferentziak egoteko? Bueno, ni diferentzia, eske gu genuzten kanpak egin zean da San Juan egin gure zera San Juan egin zen, porque bestia 4 segon da, bestia San Juan 1 ondo, orduan San Juan izpean pelea egin egan. Gu San Juan egin da beharten San Juan egin ondogo astila eta San Juan dominatzeko horrekin. Baina, ziago galaituko momentuan ikusi genuen bestalde abiratu genuen pixkat, eta San Pedro aurretiz iguala, eta behak ikusi zuen gu atzitik ginala, orduan nahi dutzea behak postu intzian, eta eguin gina pixka jaitsi, eta horregatik egan bentaja hoi. Bueno, beste gauza bat ere aipagarria da, egun batzutan, esan omentzen, lehenengo bi kaleak luzeagoak omentzi direla besteak 3. eta 4. baino. Hortan asko esatekorik izango zen, baina nik labur esango nizuke, zure ustetan, Kontxako lehen eta bigarren kaleak luzeagoak izan ziren, ala neurri berdinekoak. Ez, hone zaituritzen kaletik gana diferentzi jeon gonen, porque kalegoan oso ondo hartzen dira aparatu ekin, da lehen urte batzutan igual izango zira, baina oan ez zaituritzen, porque oso ondo nertutik da. Hori gaina, nik uste hori gaina, badaki gutzenek ateran histori guzti hori, bada San Juanen gizon bat. Eta bereak atera dugu, esan ez gure kalea eta 30 metro motzago zela. Eta bueno, hori, ez da, gaina pixka bada beren harria bakoitzaren buruan botatzea, ez? Ikusi behar da, gu beti atera kale, lehenengo kaletikan, urte askotan, Avenida San Pedro ditzi dute gaina, eta lehenengo egunean ere hortik atera ginean, da nahiko kristona pasa genituen, eta kontatu behar da, beraiek kale ditatikan, Kontxa hortikan irabaztela joan da urtean, beste urtetan bai. Eta, bueno, etzaio, besteak irabaziona errespetatu behar zaio, eta jakin behar da pixka bat galtzen da baita irabazten ere. Bueno, Xabier, azkenik nik hori bai nahi nukela, ze, bueno, eulogio parte hartzailetako bat izan zen, eta kanpotik ikusita, zure ustetan kaleen kontu hori ala izan zen, bi kale luzeago zeuden besteak baino, ala? Ez, asko ze gutxi hoik. Nik uste dut lau kaleek neurri berdina daukiela, hori dudai gabe, eta Ramonek esan duen bezala, oaingo konpasak eta oaingo sestantek eta oaingo tramakuloekin nik uste dut ez da hola arazorik ondo neurtzeko lau kaleak, baina izan leike bat nundi datorren olatua eta nundi datorren haizea jakin ondoren bat bestea baino hobi izatea. Lehengo egunean, bigarreko jardunaldian, nik usten dut laugarrengo kaleak bentaja pixkatxoa zeukiela, zatik haizea iparaldetik nola zetorren, orduan, ez dakit, launtzak gehiago ematen zuen, enpopak lantzak garrapatzeko. Eta garbi dago gainea, hemen bideon ikusi duen bezala, islati barnea, olatua bakarrak, olatua aleak egontziren guztia, San Pedro garrapatu zituela, eta alderantzit bestek, San Juanek, gero eta atzeo gelditzen zen, estaliago zeukelako kalea nik uste, hemengo akuarion eta hemengo urgullaldeko lehorralde horrekin, eta horregatik, baina neurria dudai gabe berdina dela. Bueno, azkenik, zure aldetik, beste gauza pare bat komentatzen nahi nuke, alde batetik klasifikazio estropadan jolako arraunlari batek antidoping kontrola pasatu etzuleko kanporatua izan zen. Zure ustetan, honelako neurriak komenigarriak dira? Bueno, baina komenigarriak badira, baina nik usten dut, ez dakit, eta nik ez naiz arriskatu nahi esanez, kontrolik etzala egon. Kontrolik etzala egon. Seriotasun emateko emaitz bati, nik usten dut kontrolen emaitza jakinin behar dela. Bueno, honek positibo eman du, bestek negatibo eman du, eta negatibo izan balazan ere, nik usten dut hori komunikabide guztietan azaldu beharreko berria zala. Eta ez da inortxorek ez du esan da ippature, ez da ez. Eta hori, nik usten dut bia belarria etotzen zaizu ez da, egia izango tezan, guk mostra eman dugu, eta analizisa egin otezan ez da egin. Eta Bilbon beste gertatu zan. Hala, kontrola tokatu zaite eta junin behar dut eta bestean, nahi segurolak esatetzen, aldezarren ikusi nuen, baina handik estropada ikarritako minutu pila ez dakit, behar bada ordu bete nekezau, ezin zula, eta aneukizu mutila, zertako? Hori jakinen beharren gaude.
jakin beharren gaude, zatik, zeetek ez du eman nota ofizialkitasun nota batetxore, eta horregatik egia izango tedan, gezurra izango tedan ez dakigu. Usten dugu, egia izango dela noski. Baina egia balin bada, emaitzak azaldu beharren gaude. Eta zuen ustetan elogio, kontrol horiek beharrezkoak dira, ez dira beharrezkoak, komenigarriak? Bueno, bai, komenigarriak dira, eta eskatzen dira, eta hortarako daude. Gaina, nik batzen naiz ondala urte batzutan, txabola batean zartzen zinen, eta batean ziklistaren pote bat. Bai. Eta, edozein zure lagunak ena, hane gote zinen, pixeiten edo. Eta gertatzen da, gaur egun ja uste dut Consejo Superior de Deportesetik edo bilatze dutela. Ja ez da federazioa, bezik eta konsejoa. Eta, nik ere zuk esan dago, emaitzak ez dira eman, baina jendea, hori neko serio, uste dut baina baino serioago izan dela. Hori gero ez dakigu, emaitzak eta ze izan dira, baina neko serioa izan da, eta taldeak eta eskatzen dute eta. Baina, serio izan bali bada, aipatu eta nik uste dut hori emaitzak eman beharren zeudela organizazioak edo antolatzaileek, ezta? Eta gaina horren buru nahi dut nik gauza batxo bat ezan, Santanderen gogoratzen naiz ez dakipa ze urte izango zen, irurogeita bederatzi, irurogeita marrolako bat, kaikuko estropadalari bati, arraunlari bati tokatu zitzaion, kontrola pasatzea. Eta mutila hartu kotxea eta jo nintzen. Beren kontua, ez dakit noa jun behar zuelako, horako gauzatxo bat berdintzua gertatu zaion, hori aldasori gertatu zaion bezalaxe. Eta deskalifikatu intzuen eta kaleratu intzuen untzia. Orduan hori ez da berria. Eta gero jakin genduen gaina, Santanderen ez ala egon inungo kontrolik. Kontrolen kontu hau pixat itxinaian zure hiltzia jakin nahi nuke, Ramon. Nire hiltzia da hori inberrakoa dela, porque ikusi da beste deportetan da eta asko ematen dela, positibo asko ematen dela, eta orduan jendia pentsatzen du, arrolaiak hartu iten dula. Zoze, orduan da hori garrantzitsua jendia enteatzeko arrolaiak ez dula hartzen. Egordiko ordu batak eta 10 ditugu, asko pasagara, gure denbora agortu egin dugu, mila esker hiruroi gurekin izateagatik, suertea opar nahi genizuek guztioi bakoitzai bere atalean, eta, datorren temporaldian berriro ere biltzeko aukera daukagun temporaldiaren balantza egiteko.